Eta, bueno, ba, eskerrak eman nahi izkizuegu, etorri zareten guzti hori, etorri gabe geratu direnei, baina ezinen bidez ikusten daudenei. Bereziki, euren esperientziak, itzaldiak eta ideiak partekatu ikustenei, eta bereziki ere bai nire lan taldeari. Orain, hitza emango diot, nire ondoan dagoenari, ba, asko edo gehien hori zagutzen duzuen, eta zartu zen Googleen unibertsoan edo multibertsoan, Trujillo esaten duen bezala, orain dela luze, bera izan zen aitzindarian, ba hemen bat hori aitzindari asko bai, eta nik uste dute topaketa guztietan parte hartu duela. Ba, zuretzat izan. Un 10 en organización.